Iruñeko udala laguntza teknikoa ematen ari dio Iturramako adinekoen sareari, adinekoengandik bertatik abiatutako ekimen batean. Energiaren prezio altuak, aldaketak ulertzeko zailtasunak eta elektrizitatearen eta gasaren fakturazio sistemak eraginda. Auzoko sareak energia agentziak edo TDR elkarteko udal teknikariei gaiari buruzko hitzaldi informatibo batzuk ematiko eskatu zien, baina haren konplexutasunak eta galderen jarioak azkenean voluntariek hartatutako informazio puntu sortu zuten martxoaren erdialdean. Udalak voluntarioen prestakuntza espezifikoa eskaini zuen asteartero 10:00 12:00 San Juan Bosco zentroan. Sistemak 3 talde ditu, bakoitza 2 pertsonaz osatua. Iturrama auzoko 75 urtetik gorako pertsonak hara joan daitezke beren galderekin eta baita fakturekin ere. Une honetan bereziki pentsioi eragiten dien gastoa nola hobetu behar den jakiteko informazio eta orientazio eskatzeko. Ekimen adinekoen ekonomiari laguntzea ere bada, haien autonomia hobetzearen balio erantziarekin eta azkenik ingurumen erantzukizunean duten inplikazioarekin.